Eskerrik asko, gure aurkezpen hautatzeratik. Plazaldunea, Andoni daun enpresa bat, euskaraz lan egin duena, 1989 sortu ginen, 14 lagun gara ganean, guztiak edo ingenieriak edo ekonomilariak. Eta gure zerreginen artean, filosofia hauxe da. Zein interneten, zein lanean euskaraz bizi nahi duenak edukitzea alden tresnarik aurreratuenak eta alik eta tresnarik gehien eskueran. Jakina gu ez gara kapaz hori guztia betetzeko, baina gure ahalegintxo egiten dugu eta gure ikerketa eta gure garapena eta gure produktuen sorrera dator erdan merkatutik batez ere. Hau da, guk erdan merkatuan ere lan egiten dugu eta handik sortutako plusbalia guztiak erabiltzen ditugu honetan. Gure enpresak ez du etekin banatzen sozien artean, eta estatutuetatik daukaguna da, etekin guztiak edo plusbalia guztiak erabiliko ditugula halako programak egiten, halako baliabideak egiten. Linea horretan, Eusbit lan egiteko software linea sortu genuen, zein hainbat produktuz osatuta dagoen. Garbi dago gurea ez dela euskaren plangintzan arloan sartzea, horretan badaude Euspavos eragile eraginko, gure lan hasten da ondoren. Gure lan hasten da, behin plangintza egitea erabaki duen enpresa batek, euskeraz berez lan egiten duen enpresa batek, aurkitzen danean, paisaia euskaldunduta dago, dokumentuak euskaldunduta daude, harremanak euskeraz egiten ditugu, hornitzari bestero euskalduna dauzkagu, baina barruko, tresneria erderaz dago. Dala informatikoa, dala makinak, dala alde horretatik, geu sortzen ditugu geure kabuz batzuk, bestetik ere horziak komertzializatzen direnak euskaraz egiten ditugu, edo neurrira egiten ditugu aplikazioak enpresek edo erakundek euskaraz lan egin dezaten. Produktuen artean, hasi ginen bilatzaile batekin, euskaraz bilatzaile batekin, guztien bihotza dena, zuek aliatzen zaretien puntu batetara dokumentazio mordo bat euskaraz daukazuela, bilaketa automatikoki egin behar dituzue, ez dute balio ergal bilatzaileek, izan ere bilaketa oso eskasak ematen ditu. Beraz, sortu den duen euskarazko bilatzaile bat, gaur egun esate bateako, BBK-ak, kutxak, vital kutxak, barruan erabiltzen dutena, BBK-ak eta kutxak, beren webguneetan erabiltzen dutena, horrela egundapiku besterok erabiltzen dute bilatzaile hau. Ondoren, dokumentazioa ere, sailkatzaile automatiko bat sortu den duen, nun automatikoki artxibatu egiten diren dokumentuak besteroak erabiltzaileak hautatutako kategoriatan, baina euskeraz sortu beharra dago berezia hizkuntza zailtasunen batik. QDFQM ointxe presentatuko dudana, eta IDOC guztian batuera badana, IDOC da ezagutzaren kudeaketarako aplikazio handi bat, gaur ez duen esplikatuko, hortak etorri ez darera. Kudea honen aplikazioaren ezaugarria helburua da FQM edo ISO, ez dugu gaur sakonduko horretan, kalidea sistema bat enpresa batek, automatikoki egitea dana, papera hastea eta funtzionatu ahal izatea edozein internet bidez edozein tokitan. Gaur egun, FQM eta ISO dauden hainbat enpresa popularitzen eraginez, ez dela aplikazio batzuk izaten dituzte, baina ez daude internetez hartzigarri, edo ez daude enpresako sare intranet osoan erabilgarri, eta hori guztiak behin ditu, eta ezarketan hasieratik hortik erabiltzea. Eguneroko kudeaketa erraztea zentzu horretan, sistema beraz optimizatu egiten dugu, izan ere adierazlean unean-uneko egoera erreala eskaintzen du sistema. Ez dago inori informerik eskatu behar, baimena duen edozeinek une horretan FQM edo edozein prozesutan adierazleen egoera zein dan automatikoki jakin dezakeelako denbora realean, eta esan dudan bezala xe, edozein parteidek edozein tokikatik. Bihotza, berez, FQM-ren egitura ezagutzen baduzue, eta prozesuena ere hartzekoa da, irizpide batzuetatik abiatzen da, bakoitza banatu egiten da azpirizpideetan, horietako bakoitza lan prozesu batzu dauzka, eta azpi-azpian adierazle mordo bat dago numerikoak
neurgailuak direnak azkenean goitik bota eginez aiatzen garela erakundearen puntuazio maila batetan. Horri guk alde bietan gehitu diogu egitura horri hobekuntza jarraiaren sistemare automatikoa eta hornitzaileen homologaziorako beste aplikazio txoa. Hau da, sarreraren aplikazioaren azala, erabiltzaileen sartu egiten da, eta hor dauka bi sarrera. Banatu egiten da, erabiltzaileen atala eta administratzaileen atala. Kalidea duna dana, edo arek diseinatu behar duena sistema guztia eta ura mantendu behar duena rentzako. Segurizak administrazio atala eta erabiltzaile arruntak dituko luke beste pantaila. Erabiltzaile arrunta sartzen denean, txiki ikusiko da, baina aurkitzen da pantailan. Sartu bezain laster ikusi egiten du bere 10 edo 9 edo diren FQM-ren iristide nagusiak bakoitzaren puntuazioarekin, erakundearen puntuazio une horretan nola dagoen, zein zan aurtengo helburua, zein dan maximo posiblea, eta beraz, lehenengo biztaztoan badaki ze situazioetan dagoen, eta ezkerrean dago menu bat, orokorrian menu horretan ikusten duzue goiko lehenengo urdin argia dago prozesuak, adierazleekin lana eta guzti hori manejatzeko tokia, ondoren dago hornitzaileekin lan egiteko tokia, ondoren berriz dago halako osagarri batzuk, historikoak, datu grafikoak, dokumentu biltegi bat eta bat, eta azkenean hobekuntza jarraierako atalak. Adierazle bat sartu behar duenien pertsona batek, berak adierazlea sartu eta pantaila horretuko zaio, nun berari dagozkion prozesu guztiak eta adierazle guztiak hartzen zaizkion. Nahikoa du hautatzea bere adierazlea eta sartu bete pantaila balioa sartu balio, eta kitxo momentu horretan, erakundeko edozeinek daki hemen egonen du egon, ze puntuazioetan dauden, ze horretan dagoen kalidade sistema edo gure puntuazioa. Ikusten baduzu hemen ezkerrean menuan gainean ISO, FQM eta kuntutxo batu eratzen dira. Aplikazio berak balio baitu bai ISO kudeatzeko, bai FQM, bai ere prozesuka lan egiten duen enpresa batek prozesuak eurak gestionatzeko, izan ere prozesuen gestioaren piramidala dalako adierazleetatik abiatuta gorako bidean, eta beste aplikazioa da garapen agentzietan, baina ez duten esplikatuko kapital soziala, kapital humanoaren kudeaketa. Beraz, sartuko du adierazlea eta kitxo, aurrera. Edozein momentutan ikusi izan dugu esatuateko, edozein prozesutan, kaso honetan irailean edo urrian, nola goazen. Grafiko bat agertuko zaio, dana denbora derrailen berriz errepikatzen dut, nun azpitxik urdinen agertuko da minimoa zela joan beharko zuen, masimoa zein litzateken eta garrez agertuko da berez ze puntu eztetan goazen. Planifikazioen arabera, tunelaren barruan goazen, ez goazen. Goitik, betik edo. Aldamenean, hor agertzen dira, grafiko horri dagozkion adierazle guztien bidun. Pasatzen da gara kudeak eta atalera, nun eraiki egiten den, hemendik eraiki egiten dugu FQM sistema guztiak, edo moldatu egiten dugu, edo adierazle berriak sartu, edo irizpideak dokumentuak, edo datuak, edo dena denako, edo erabiltzaileak, edo klabeak, hemendik egingo genuke, ezkerreko menu luze xamarra da eta txiki ikusiko duzue, ez dut esplikatuko, baina aukera guztia egin daiteke FQM egin daiteke neuzerko. Esate bateako prozesu berri bat sortu behar badugu, aurkitzen gara alako pantaila batekin, nun izen eta dana sartuko dugun, helburuak, abiapuntua, maila mugak, helburu balioa, gehienezko balioak, erreferentzi balioak, aldameneko enpresek eta kompetidorek, haien datuek baldin bat dugu, euskalitek esate bateko hainbat adierazle eta datu banatzen ditu eta hori sartuko dituzte, eta ostean gehien aukera mordoak, prozesu horren azpian erabiltzaileak, dokumentuak, fluxidiagramak, prozesu sarrerak, prozesu irterak, kalidade ezaugarriak, ekintzarako jarraibideak, material beharrezkoak, guzti horiek sartuko genituzke hemendik. Beraz, prozesu bat diseinatzen danean, guzti hori hasieran sartzen da eta betiko gehatzen da. Horrek guzti horiek dauka bentaja bat, eta da, normalien kalidade sistemaetan egoten da, artxibati, paperezko artxibate handi bat, beste batzuetan egoten da, zerbitzarian zerbait informatikizatuta ez beti dana, modu honetan ukiko duke guztia, beste guzti ikutu gabe erabiltzeko modua. Bizkorkun da, hobekuntza proposamenak egiten diren esate bateako
jaso du arduradunek hobekuntza proposamen guzti hauek, garrantzia eman dio, eta kudeatzeko garaia dauzka aukerak arduradunen ardura kudeatu, bilera batak ezarri, ekarpenak ikusi, berrikusketa batak kudeatu, egintzak kudeatu, eta guzti hori automatikoki abisu baten bidez jakin dugu prozesu horretan edo hobekuntza proposamen horretan zerikusi duen edozun pertsona. Arduraduna mezuari postaz bilatzen zaio automatikoki, niz eta bere sisteman ere agertuko dan postaz jasoko du abisu bat hobekuntza horretan zerikusi datuan edozeinek, eta alako kudeaketa badago adierazleak dira numerikoak edo objektiboak eta subjektiboak, ez da horretari. Objektiboak ikusi du zenbaki da sartuz merikoa da, subjektiboak guk objektibizatu ditu inkesta batzuk egin. Normali inkestak erabiltzen dira, orduan hemen dauzko esatatu gain bat inkesta sortu ditugunak, ez dut esplikatzeko normal, baina bertatik sortzen dira inkestak eta bertatik analizatzen dira inkestak. Edozen inkestak, denbora realia jakin dugu nola dikoan, zenbat erantzuten duten, galdera bakoitzaren emaitzak, mediak, puntuaziorik onena, dago aparatu bat atzian, inkesten analizirako, analisi estatistikora. Martxan ipini, eguneratu, ezabatu, bikoizteko, hurren urtean berdinak egiteko, horre ikusteko. Hornitzaile zerrenda bat mantentzerik badago, hornitzaileen fitxa arrunta hause izango litzatekela, industria sailekoa dela karburos metalikos eta bat, eukiko leuke karburos metalikos sarrera bat sistemara ikusteko bere homologazioa edo bere valorazioa enpresan zen materialiniokoa dan, homologatuta dutenentzako, ez da igual egin importantea, baina homologazio bidean daudenentzako bai importantea da, ikusian izango dute eta zer irizpidetan ez diren anielatzen homologatuta egoteko, produktuak kontrolatzeko eta valorazio eremuak hau ere, hau dira guk ipinitxakoak edo beste erabat enpresa batetzen ipintzen ditu bereak, prezioa, erkea, sinesgarritasuna, kalidadea, laguntza teknikoa, bai euskarari ziurtagiri eukitzea. Hor, valorazio batzuk ipintzen dira eta sisteman administratzaileak erabiko du. Larogein ikora puntu daukanak homologatuta geratzen da eta beraz erosketak zailetik eukiko dute automatikoki zerrenda bat, produktu bakoitzari atxikituta dauden homologatutako hornitzaileak eta bidean daudenak badakite irizpide hori direla eta zein daudenak prezioan edo entrega datetan edo dena erako. Badakate eurek ere hobetzerik, bai ikerkete dune valorazioa arlo bakoitzak zen bada. Lehen izan dizuetan bintzatez. Hau izango litzateke, enpresa guztiko, pertsona guztien edo profil guztien baimenak eta kudeatzeko pantaila, nun sarrera daukan, nun ez daukan, eta alako matriz baten bidez izango litzateke, eta erabiltzaile normal batek prozesu bat zer lan ikusteko hause ikusten du. Konsultateken du, horra hartuko dira testuak, hartuko zestio helburuak, puntuak, arduradunak ikusi, dokumentuak ikusi, irizpidei lotutako loturak, hori dira prozesuak, azpi prozesuak edo adierazleak, edozeinetan sakatuta, hartuko litzateke, ari buruzko informazio guztia, beraz, inori ez dauka zertan galdetu behar, inor molestatu behar, hau zer da, izan ere, guztia bertan dauka irakurtzeko moduan, automatikoki. Prozesu baten pantaila arrunta, irakurleak lehen aipatu dituan sartzen dugunean prozesu baten dokumentazio guztia eta arlo guztia hortik irakurriak izango ditu. Dokumentuak klabe bidez ia ezagutzen du sistemak eta zeintzuk ikusiak dituen ere badaki sistemak, hemendik bilatuko dituzte irizpidei lotutakoak, azpi irizpidei prozesuei lotutakoak, hemen bilatuko duke zen motatako dokumentu eta esate bat teako litzaioke zerrenda horako zerrenda bat. Sistemak onartzen du edozein motatako artxibo, bertan sakatuta irekiko litzaioke automatikoki azkenengo bertsioa. Dokumentuen azkenengo bertsioa. Izan estel, edozein motatako dokumentu irekitzen du sistemak bere horretan dagoean. Baimena baldin badu modifikatzeko ahal izango luke, ez badauka baimenik ezin izango luke modifikatzeko. Hemen dago beste gehigarri bat, beste gehigarri bat, edozein erabiltzaile sartzen danean edo dagoenean, ikusi aldut berari dagozkion lan batzuk planifikatuta horretik baldin badaude hor agertzen zaizkio. Esate bateo, kasu honetan, administrariei haindat lan egiteko zeuzkaten eta batzuk egin behar, egiteko hor gehatzen dira beti ere listan. Iradokizunak egiteko lehen hobekuntza jarraian edo pantaila hausia izango litzateke, berak idazten du bere kabuz inoren zerri gabe bialtzen du eta jakingo du
berehala jakinarazpen hori zenbide dara. Onartu izan da, ez den onartu, edo horri buruz berbaiteko bileraren bat, dataren bat ipinidan, edo besteren batek horri buruz ekarpenen bat egin badu, berak automatikoki jasoko du, eta beraz, berak historikoari sakatuta, bere iradokizunaren bidea erabat ikusi ahal izan dugu edozein momentuta. Eta hoxe da, ez da denbora gehiagoratu, sakon samarra eta zabal samarra da, baina hoxe da. Eskerrik asko, Fermin. Eta, badakigu horrelakoetan denbora etxa iruduzuen dala, baina gogoratu bero luntxo gongo dala, eta hor aukera aukiko dezutela, bai elkarrekin egoteko, edo pendiente gelditu zaizkizuen galderak egiteko. Eta, bigarren atal honekin bukatzeko hitza emango diogu Arantxa Gurrutxagari, Igarleko Arantxa Gurrutxagari. Eta ni gaur nator presentatzea nola gure RPA, enpresen baliabideen planifikazio sistema, hau da, gaur egun normalean dena enpresako gestioa erabateko gure produktua, printzipioz erderaz sortua zana, eta urte askotan zea, erabilia gure enpresek euskeratu egin dugu, eta pixka nahi zuen estukatu, evoluzioa nola junda, eta produktua nolakoa da. Guk gure RParen izena nukleo da, bere sortzailea gea, eta argi daukagu gure RPA balio behar duela sektore askorentzako, eta parametrizazioarekin nahiko lotuta daude, argi daukagu ez ditugula nahi produktu ezberdin asko eta gero hori mantentzeko zailak diana. Orduan, parametrizazioari esker, egon daiteke fabrikazio enpresa batean, edo gestio enpresa batean, edo distribuzio enpresa batean, edo zerbitzu enpresa batean. Gure bezeroak orokorrean gehiengoa Euskal Herrian kokatua dago, Espainian zeharren nahiko kopuru handia daukagu, eta baita puntuak ere munduan zehar. Munduan zehar dauzkagunak beretan ez gira bereien bilakun baizik eta gure klienteen bitartez, gure bezeroen bitartez, nolabait kanporatu beharra izan dugun kasuak dira. Beharrak lehartuta ez bertan bilakun gara. Eta, benetan RP bat, enpresa batean jartzerakoan arazo handiena izaten da, pixka bat, benetan ulertu behar dela enpresak ditugun problemak, bakoitzak ezberdinak ditugu, nahiz eta sektore berdinean lan egin, bakoitzak egiteko era ezberdina daukagu, eta argi daukagu gu aholkularitza lanak oso garrantzitsuak diala gero hori hartzerakoan benetan hori funtzionatu alizateko, bideratu egoteko. Gaur egun teknologia berriak aukera asko ematen dituzte, baina azkenean galdera beti da eta teknologia berri horren niri zertako balio du. Orduan, aholkularitza lan horietan hori ere asko lantzen dugu. Askotan, teknologia oso sofistikatuak eta komplikatuak ez dira jarri behar. Askotan, gauza txikiekin aurrerapen handiak eman daitezke. Eta baita argi daukagu, RP bat sartzerakoan edo RPA izan da eta teknologia berrien ondorioz
aldaketa bat sartzerakoan, ohitura aldaketak pertsonei, bakoitzari asko kostatzen zaigula eta pixkat hortan ere asko lantzen dugu. Azken finean nahi dana da aldaketa bat egin eta horrek zehozetako balio izatea, bestela ez duzertako. Hau da, oztopo bihurtzen bada ez duzertako. Eta, bueno, detailetxo bezala gu gaiako kide gea, Euskal Herriko enpresa elektroniko eta softwareko zeak, erakundean kide gea eta software batzordeko partaide gea eta hortik bultzatu nahi dugu pixka bat software inguruan eta Euskal Herri mailan behar ditugun beharrak lantzeko. Lehen esan duten bezala, gure aplikazioa berdina bea da, sektore askotan dago. Fabrikazio mailan, makina erremitako kasuan ere badauzkagu, nahiko bezero, erosketa zentralak, ahondeztako merkataritzan, NSS-ko bakoitza izendatzen. Baita ere sekako merkataritzan, zerbitzu munduan ere, produkzio munduan oso sartuta gaude, produkzioan esperientzia handia daukagu, baina zerbitzu mailan ere bai, gu geok zerbitzuak ematen ditugu, eta bai erabilitugula teknologia berriak zerbitzuei nola errez, nola bideratu gure bezeroi. Eta laguntza tekniko zerbitzuan ere esperientzia handia daukagu. Bueno, ni ari naiz presentatzen gure aplikazioa, baina orokorrean erreflexio txiki bat egin nahi nun. Gaudaren momentu honetan eta lehengoari helduz hau da, nola azken finean zertarako behar detau eta nola instalatu dezaket, nik daukaten beharrari. Gertatzen ari dela gaur egun munduan da globalizazio hitzarekin gora eta bera gabiltzatik globalizazioa ondo euskeratua da gonderrez, horrelak bajarri ditu, globalizazio eta lokalizazioa. Azken finean, guk hemen euskeraz hitz egin dugula eta euskera landu nahi dugula, badirudi lokalizazio kontu bat dela, ez dela globalizazio kontu bat. Globalizazioa jarriko bagenuke, orokorrean, badenak hizkuntz berdinean hitz egindako genuke eta punto arrexago ez duen dezaken. Baina nola biak bideratu ze, azken finean, hizkuntza ezberdinak erabiltzeak nola lagungarri izan daiteke. Hori nola egin, ez? Zergaitik ez dena batu eta bakoitzak bere hizkuntzan lan naiz egin, baina ez naiz bakarrik euskeraz hitz egiten ari. Adibidez, gertatzen ari da, Euskal Herriko enpresa asko daudela Txinari begira, adibide, gaur eguneko adibide bat harturik, baina txinoaz hitz egiten jarraitzen dute eta esan ari dira, nolabait bi arazo gertatzen ari dela hor. Bata hizkuntza aldetik eta bestea beraien negoziaketa omen da nahiko aspergarria guretzako benekin, oso luzea eta bi gauzoiek bilatzen ari dira. Orduan eta gehiago gertatzen ari da, nola txinoak nolabait jan egin nahi diguten, banoani txinara nolabait. Hemen nago, baino nago. Hemen nago nire hizkuntzekin eta han daude bere hizkuntzekin eta gero ingelesare hor herrian dabil. Orduan hori nola lotu. Orduan horren arira, eskematxo bat simplea sortu dez, nola eduki dezaket nire enpresaren informazioa zerbitzaile batean, toki batean, eta halakok euskeraz egin dezala, lan ikus dezala euskeraz. Eta halakok ingelesez nahi badu, ingalaterritik edo nahi dut tokitik, edo txinoz ere, edo beste edozein tokitatik. Orduan, guk hori dena ikusita egin duguna eta parametrizazioa noa momentutxo batean berriro, argi daukagu nahi dugula aplikazio bat izatea, ze klaro, baldin baditugu eta oain gauz teknikoran joa, baina azkenean bezeroentzako garrantzitsua duna, nik egin detau. Gau, honen fotokopia bat egiten bade, noski, hemen aldatzea dituten gauzak hemen nola aldatuko dira. Orduan nola, eitu ginen gure uste, nola egin dezakegu gauz berdina izanik, nik nahi bade euskeraz ikusi dezan, eta horko horrek nahi baldin badu gaztelariaz ikusi dezan, edo txinoaz ikusi dezan. Lortu duguna da hori, erabiltzaile bakoitzak erabiltzake hizkuntza bat edo bestea. Gaur egun ez dago munduko hizkuntza guztieta zehatuta, dago ingelesez, dago euskeraz, dago erderaz eta dago txinoz. Horra daukagu.
Baina, printzipioz, beste hizkuntza batzu eta irikitzea gaur egun egin daukagun bezala ez hain zaila izango, literatua da. Bueno, reflexio txiki horren ondore, pixka bat nukleo RPA instalatzeko, RP bat orokorrean instalatzeko, gaur egun reflexio txiki bezala, orain arte, orain dela nahiko gutxi arte, gertatzen zitzaigun azan bai halako ingo nuke, baina teknologiak ez dituzten. Edo ez dago, edo oso galesti da, edo ezin. Gaur egun gaude puntu batean teknologia ala sobran daukagu belarritak irakatzen zaigu teknologia, baina ez dakigu nola heldu. Orain arte teknologiaren zain bagande, momentu honetan teknologia gure zain dago. Hor dago dena, ez dakigu nola. Eta hor,